Hau da, bigarren solairue, eta hemen daude bi G, bat F, bat G, bat I, eta eremu gela bi. Hau da, bat F gela, eta olakok die gela, orokorren danak iguala dira. Escape room egiten eta? Hau da, bigarren solairuko pasilloa, hemen dau, bigarren eremu gela. Klasen darela guain. Hemen dau bat G gela. Eta hor, I. Hemen bat I gela. Klasen daude hasik ez zute birikiko. Eta eskaira batetik igotzea gorako planta edo jaistezea berako planta. Hemen dago zaintza gela. Zaintza gela, ez zauderen ondo edo ez ikusten zaren altzartori. Eta egote anderino bat, baina hain ez dago, porque ez dago inor. Bueno, hau da, irakaslea gela, zerbait imprimatzea edo zerbait behar bain baizu honea etortzen zea, izotzare behar baizunen, hankantzako edo zerbait honea etortzen zea eskatzea. Eta baita anderino bat ez bakizu nun daun, hemen esatizute. Eta egote irakasleek normalen behien lanak iten. Hau da laborategie? Natur ikasgaien bertzen gara, eta hemen gauza ikusten natur. Daude zenbait gauza gera normaletan ez dirak ikusten. Eta hemen itea baita zientzia tailerra. Bi gela daude. Hau da plastika marrazketa gela, hemen marraztiken duela. Eta aita hautazko marrazketakon. Hoi da. Eta hemen daude eskailera printzipalak. Baliotela bakarrik jaisteko, porque ezin da gehiago.